Gaudeko 9 altxatu, afaldu, eta goizeko 11 arte hola, seko. Arroan ni banegoen, Areneren etxe barnean, lehenengo esaldi bat esanez, ni izerritan blai. Eta horrengo goizian, buan, sartu naiz, no sé qué, mal. Eta badaude estena batzuk, konfiantza atletikan gehiago eskatzen dutena. Misterio ikaragarria hongo da, orduan. Denboraldi potentena dela. Kaixo, ni Markel Uranga zangitu naiz, 18 urte ditut eta Donosti bizi naiz. Ni Unai Arana naiz, 23 urte ditut eta Iruñekoa. Nik aurten denboraldi honetan ekain pertsonaia egingo dut, dala Lili eta Malenen duplara gehitzen den pertsonai berria. Eta, nahiko futbolaria eta ikasle ona. Ni Aimar pertsonaia egingo dut, eta izan behar da ikasle berri bat, sartzen den eskola berrian, eta ezagutuko ditunak aurtengo pertsonaia horiek. Ni hasi nintzen, duela 6 urte, nik hasi nun Gasteizen lehen hezkuntza. Orduan, gehien bat denun antzerkia nahastu hezkuntzarekin, hasi nintzen han ikasten, gero eskola desberdinetan sartu nintzen, eta hortza itan. Eta izan un aukera profesionalki lan egiteko. Eta, goazenen egon nintzen, ikusi zuten ez nuela inongi abesten eta dantzatzen, eta gero beste proiektu batzuetan naiz, desagertutan, eta urten irabazi arten, sortez. Eta nik karrera pixka txikiagoa dakat. Ni txikitan antzerkia izugarri gustatzen zitzaidan, eta hori ikastolako proiektutan bideoak egin behar zianean, eta asko gustatzen zitzaidan bideogintza eta zine mundu txiki hau. Eta hoxe guain dela urte bete, bikoizketara puntatu nintzen, eta justo errebote hasi nintzen kastinetara orkesten aktuazio kastinak, eta irabazi artekora puntatu nintzen, guazen egin batera. Nik ez nahi inoiz produkzio baten egon, antzerki eskoletan ere zerrez. Gira ezagutzen nula ekipoa, edo bastante jente horrean lasaitasun puntu batetik joten nintzen. Baina baita, sartza proiektu berri batean beti da tentsio puntu bat, urduritasuna, lehenengo asteak, nola dijoan, baina urduritasuna eta lasaitasun puntu batekin sartu nintzen. Ni bastante kontenago, ze pertsonaia baitu, kolore desberdinak. Eta hori beti antzezteko oso guai dago, ze jatorra, baitu ez dut spoilerrik egingo, baina puntu desberdin bastante, eta hori niretzat aktore moduan, gustatzen zait. Eta ikainen aldetik, da pixkat komplementoa. Orduan, hasieran ikusten da futbolean ibiltzen den mutila eta, baina, empatizatu daiteke pertsonai bat da. Niretzat lehenengo gona izan zen Areneren etxean, uste dut. Eta goratzen dut hori, urduritasun puntu batekin, bastante. Gero gainera bero kristona egiten dut, nik normalen izarri zut pila bat. Orduan, hemen txaketa bat jarri eta beste txaketa bat, eta orduan banegoen Areneren etxe barnean, lehenengo esaldi bat esanez, ni izerritan blai. Orduan banegoen esanez, mesedez ura da Unai, ez pasatzen lehenengo gunan, edo desmaio zerbait, olako zerbait. Alde hortatik ni baita, izerdi pila bat iten dut, eta zuen makillajekoak eta behar dezu tal, abaniko tal, oso gaizki. Eta lehenengo guna hori, nik ez neukan ideiarik zer zen grabaketa bat, gidoiak prestatu tal, eta lehenengo egunan itun bi sekuentzia, ja ni horeretan sartu nintzen, eta iritsi nintzen, jendia ja lanian zeon, ezagutzen zian, lanak super jatorrak. Baina noixe, netzako izan zen, tentsio oso ondo, baina denbora guzti intentsioak garatu dituen bitxorra, baina super urduri, iritsi nintzen atxaldeko 5 etxera, naita bera noa. Siesta, gaudeko 9 altxatu, afaldu, eta goizeko 11 arte hola, seko. Eta horrengo goizian, buan, sartu naiz, no sé qué, mal. Baina, gero, jendea ezagututa eta rolloa ezagututa eta rutina bat hartuta super gustora. Nire zunan ritmoa da beste kontu bat. Ikastola batera irista ez dela. Danak beraien taldeak egin da dituzte, eta hori sartzen zera, eta muturra sartzen saiatzen zera, eta hori pixkaten kajatu behar dezu, galdetu nola, eta hori erizekin, eta aktore laguntzaiek, zuzendariek, izugarri lagundu diate, zuzendariak baita, Jonro eta Nitia super ondo, orokorrean talde aldetikan oso ondo sentitu naiz. Hori, ni sorte izan nun, ezagutzen dula ekipoaren parte bat orduan, parte hortatik bat egin zen lasaiago. Hortaz aparte ezagutu arren, gero lan munduan bada desberdina. Igual zu ezagutzen zuen horbait modu informalki, baina gero lanean ezakizun nola den. Orduan, egia esan denekin super konexioa izan dut, eta
Ba oso berdina, osea, bai coachekin, bai zuzendarekin, izan da goza bat, bueno, izaten ari da. Así que oso pozik. A ber, hasiera batean, ba hori, osea, ikusi, tanteatu, zemuz aktoreekin, zemuz, eta bai, nik uste dut, ba, astetxo bat, aste terdi pixkat ezagutu arte, kostata. Ze badaude estena batzuk, ba, bueno, pues, konfiantza aldetikan gehiago eskatzen dutenak. Baina, bai, osea, alde hortatik nik uste dut oso rollo ona izan dugula. Bai. Claro, eske Arenaren etxea da, etxe super polito bat, osea, horako etxe bat, horako piztina, jardin ikaragarria, orduan nolako lokalizazio batean, ba, impacto bat izatu zu beti, ez? Pues toki politetan grabatzea beti da goza bat. Eta gero, claro, ikusi dugunez serian niretzat ba, institutoa edo gelak edo pasilloak, bai, ilusio puntu bat ematen dira. Gero baita ere, egunateren ba, bulegoa, bueno, badiria gauzak, bai, ilusioa. Ba, nik lokalizazio gutxitan grabatu dut momentuz. Ba, nik uste politena izaten dela kanpoan tokatzen denean. Gaur adibidez, gradetan izan dut, o parkean, osea, horiek izaten dira politenak, baina erosonak netzako bintzat horereta. Ze, iaia ofizina bat da, osea, dana leku baten dago, dana laikuntza baten barrun, eta zu lanean zabiltza, illa. Osea, alde hortatik, pero bai, politena izaten da kanpoan. Puntu batekin beldurrekin dago, ze justu ez gara futbol, osea, kanpo futbola eta hola. Eta, claro, sartu behar ditugu golak errealean, orduan. Ja, gaur ospatu ditugu, gaur grabatu ditugu danak txaloka. Ostriz, bani, claro, igual lagunekin jolasten, bai, baina jartzen diete kamera bat, eta, bueno, nahi, sartu gola, digo, largerora edo jango da goruntz, orduan, puntu batekin berriz ere ilusioa, pero, aber nola den, antzestea, korrekaitea, gola sartzea, holako gauza horiek denek batera. Eta nik, ba, hoxe, nik uste ja behin rodaje pixkatekin ja konfiantza gehiago hartzen nahi naizela, eta pertsonaiarekin erosoago nago eta taldearekin. Eta nik uste dut estena polit batzuk badaudela mendikan egun batzutara grabatu gara dianak, eta nik uste dut hobeto pasako betela. Eta bai eskerrak ez daukatela futbolan nik, porque toke batzuk eman behar izan ditun, pero zero. Osea, punteron, pum, pam, figurante guztiak parrez. Jagazi arten hartu zaituzte. Bueno, bestean doble bat eskatuta. Denboraldi potentena dela, osea, hau esan izan da. Denboraldi potentena da, kompletoena, eta hori, osea, laugarren denboraldian nik uste oso ondo izten duela eta jarraipena ematen diola, nik uste, bai. Osea, ez dago ezer, esatezuna oso beran dago, edo falta da, ez, osea, hemen badago. Bai, eta jongo dira izten gauzak, misterio ikaragarria ongo da, orduan nik uste dela denboraldi bat gauza asko sartzen ditunak barne eta itxiera asko gongo direnak orduan, bueno, ba, nik uste dut baita emozionantea izango dela eta oso divertigarria ere ikusteko. Beldurra apurtxo bat ere. Bai. Baina,